Eskerrik asko gonbidapenagatik. Azkenean nik olako saioak aprobetxatzeitu dalako pentsamendua garatzeko, bestela egunerokoan denbora gutxikin ibiltzen gehan olakoak erronka izaten dira, pixkat pentsamenduan ere sakontzeko zen guk bai Talaiosetik eta gero lan hauetan batez ere Talaios olatukopen baita nabil, nire kooperatibatik egiten ditu lana, baina gero gure sarearen markoan edo aritzen gara lurraldean eta bereziki praktikatik aritzen geha, Orduan, guk uste dugu ere praktikan gabiltzanok teoria egiteko eskubidea daukagula eta egin behar degula, eskubidea eta bete beharra, Piskat, Mirenek aipatzen zuen akademia eta praktikaren arteko nolaiteko arrakala horretan, uste dugu praktikan gabiltzanok ere daukagula zer esana eta harremanak estuagoa izan beharko lukela, pentsamendua eta praktikaren artean. Eta hortik egingo pixka bat azalpena praktikatik egiten dugu, baina tartetxo bat hartuko guk landu ditugun, lurralde garapenari buruz landu ditugun teoriak edo azaltzeko, ez da gurea bakarrik, gurea da azkenian sintesi bat ere, askok egiten dutenarena, hori saiatuko naiz markotxo bat ematen, baina aterrizatzen juteko eta gero eneko hori usteko, nolabait ikuspegi juridikotik ere gauzak ondo zehazten, praktikara ere nola eramaten ari garen azaltzen saiatuko naiz, eta gainera saiatuko naiz praktikatik oraindik oso definituta edo oraindik esperimentalak dien, edo kasu batzuetan ideiak eta asmoak diren hainbat kontu ere ekartzen azkar batean, Orduan gero nahiko bazen dute sakondu dezakegu. Titulu hau jarri jot, Transiziorako lurralde interkooperazio marko berri bat, ni kooperatibismotik, saiatzen geha gure pentsamenduare kooperatibismotik garatzen, ulertuta kooperatibismoa ez dela kooperatiban gelitzen. Kooperatibismoa badela askoz gehiago eta lurraldearekin nolabaiteko harreman zuzena izan behar duen praktika bat dela, eta hor interkooperazio hitza, eta kontzeptua bera nahi oso importantea iruditzen zaitena, edozein kooperatibarentzat nolait bete behar badena, baina agian printzipio kooperatiboetan gutxien betetzen dena, uste dutelako interkooperazioa gutxi egiten dela, hoidan ere iritzia, baina ere interkooperazioaren ideia bat agian zarkitua, nolabait interkooperazioa dela beste kooperatibekin egiten dezun harreman sendo hori, edo batzutan arautua, beste batzutan ezain arautua. Uste duguna da interkooperazioaren ideia edo marko hori eraman behar degula lurralde harremanetara. Ez da dia gelitu bakarrik kooperatiben artean, baizik eta interkooperazioa izan da dia lurraldeko harremanen interkooperazio marko hori, horrek konplexutasuna gehitzen dio, erresagoa da berdinen artean, aritza, hau da kooperatiba geha, gainera agian talde berdinekoak edo edo ikuspuntu antzeko daukagu, edo sektore berdinekoa geha, orduan, hoien artean interkooperatzea ez da erresa, baina erresagoa da. Baina ja lurraldera eramaten dezunean, horra aurkitzen zea lurraldean dauden bestelako eragile guztiekin. Izan daitezke beste talde bateko kooperatibak, azteko, gu olatukopen eta ez dakit, Mondragonekoekin nola harremantzen geha, hori gertatu daiteke, nire eskualdean adibidez baina hemen debagoienan argia da, hori, Izan daiteke udalekin nola harremantzen gehan, izan daiteke garapen agentziarekin nola harremantzen gehan, bestelako kooperatibak ez dien bestelako enpresekin nola harremantzen gehan, tokiko ekonomia egiten duten bestelako eragile, elkarte, inkluso mugimendu sozialarekin nola harremantzen gehan, tabua den gauza bat, edo izan dena Euskal Herrian denbora askoan, eta kooperatibak, sindikatuekin nola harremantzen geha, ematen du diela behin mundu ezberdin, eta guk uste dugu, tokiko garapeneko edozein eskeman transizio bat egin behar bada gainera, sindikatuak bai edo bai egon beharko dutela, harreman horretan, gero sartuko naiz pixka bat zertarako, baina azkenean hori, lurraldeko interkooperazio eskema bat edo harreman, moldeak edo aurkitu beharko genituzke. Iruditzen zai gaur egungo lurralde instituzionalizazioa ez dagoela horretarako prestatuta. Orduan, segurazki instituzionalitate berri bat ere sortu beharko da, agian kapa ezberdinetan,
lurraldean hori posible egiteko. Gero, pixkat ere sartuko naiz horretan. Pixkat berriro teoriara juten eta tabla bat jartzen dut, baina nik nahiago izatet aurkezpenik gabe egin aurkezpenak, baina gaur bi irudi batez ere erakusteko aurkezpen hau erabilikoet, honekin gelditu zaiteztena zute hurrengo irudia da igual garrantzitsuagoa. Hau da pixka bat tokiko garapena, gu ere kooperatibismotik eta kooperatibismo eraldatzailetik tokiko garapena pentsatzen hasi ganean, tokiko garapen horrek ze forma eduki beharko lukeen ere, edo nolakoa izan beharko lukeen pentsatzen hasi gara guretzat, eta hori esatet Olatuko eta Talaiosen ikuspegitik, gaur egungo tokiko garapen eredu, goiti berakoak orokorrean ez du balio, datozkigun erronkei aurre egiteko, azkenean uste dugulako ere oso goitik datozen politiken nolabaiteko traslazioa dela gaur egungo tokiko garapen eskema. Hori da gure iritzia, eta hori, Mirenek esan duen bezala, hori mahai gainean jarri beharko genuke, eta horretaz asko hitzein. Ze gertatzen da, gaur egungo instituzionalizazio, tokiko garapeneko instituzionalizazioan, iruditzen zait, orokorrean, ekonomia soziala, kooperatibismoak, tokiko garapena beste modu batera ulertzen dugunek ez daukagula tokirik. Hori da, kritika bat, uste legitimoa eta tokia egin barko zaio. Aipatu eten bestela sindikalismoa, ekonomia sozial eraldatzaileak, ekonomia sozialak orokorrean, ez dauka toki berezitu bat tokiko garapeneko instituzioetan. Hor, badago zer egina baino, ze ikuspegi, uste duguk garatu beharko litzakela, uste dugu tokiko garapen lurraldetuago eta eraldatzaileago bat beharko genukela. Hori definitu gabe dago, gu hasia gure definizioak egiten, Olatukopek 10 urte bete ditu eta liburuxka bat atera dugu, Olatukopen webunean dago eta deskargagarri dago, paperean ere baukagu norbaiten nahiko balu, baino hor dago eta tokiko garapenaren ikuspegi zehatza hor egiten dugu. Horrek noski etorkizuna evoluzio bat izango du, baina guk urte hauetan ikasi egunetik egin dugu ere planteamendua tokiko garapenari dagokionez. Guk oain energia transizioa da gaia agian, ni pixkat plano orokorragoan arituko naiz, energia ulertu daiteke ardatz bat bezala, baina gaur egun daukagun krisi anitz horren gakoetako bat, zein da, Mirenek ere lehenengo puntu horietan agertzen duena, muga hor dago, muga ekosoziala hor dago, ez bakarrik ikuspegi material batetik, uste ere, krisi soziala ere oso handia dela, eta bestela Europako hauteskundeak hor ditugu ikusteko, zer ari den gertatzen, uste dugu kontradizio handi bat ematen ari dela, eta da, gaur egungo sistema ekonomikoak, sistema kapitalistak, bizitzaren aurka egiten du. Hau da, sistema kapitalistak aurrera jarraitzen badu, bizitza ez da posible izango. Eta, kontradizio horretan, zer egingo dugu, bizitzaren aldeko ekonomia sortu beharko dugu, pixkat marko hori ematen duna hola, oso simple esan da, baina eske simplea da. Bizitzaren aldeko ekonomia egin behar dugu, eta hor ekonomia feministetatik eta jasotako aporte oso handi batekin argi dago. Ekonomia ez da bakarrik produktiboa deitu den hori, ekonomia da gure bizitzak eta munduaren bizitza propioa, posible egiten duen hori. Orduan tokiko garapena ere marko horretara eraman beharko genuke, Tokiko garapenak izan behar du, tokian toki bizitza posible egingo duen tokiko garapen eredu bat. Hori zer da? Hor saiatzen gara pixka bat forma ematen, gu bizitzaren buru jabetza edo ditugu, askotan buru jabetze hitz egiten dugu, pixkat marko orokor horretan bizitzaren buru jabetza, bizitza reproduzitzeko gai izango den gizarte eta ekonomia bat behar dugu. Eta horretarako, pixka bat aterrizatuz edo, planteatzen duguna bi galderei erantzun behar diogula, tokiko garapena egiterako orduan, hau da tokiko garapeneko pixkat eskema txiki bat daukaguna, bi galderari erantzun behar diogula, Zertarako egiten dugu ekonomia eta
jetxiz tokiko garapen ekonomikoa, hau da, galdera hori galdetu behar dugu, horrek lotura handia dauka, bai, trantsizio produktiboarekin, ez, hau da, eraki barko dugu zer ekoitzi, ez, gure lurraldetan, ez, zertarako, zer ekoitzi, ez, hau da, nolait, merkatu globalean posizionatuak egoteko, kotxeak egiteko, ez dakigu zertarako, ez, bueno, xat esageratu egingo dute, puntu horretan baino, ez, hau da, gure bizitzetarako behar ez ditugun gauzak egiteko egingo dugu ekonomia, ez? Gure horrek lotura handia dauka ere gure bizitza ereduarekin, ez? Esena, kotxeak egin behar ditugu, gure bizitza eredua ere, ez? Kotxearen baitan antolatuta dagolako, ez? Baina bizitza ereduak ere aldatu beharko ditugu, ez? Bestelako trantsizio hori posible izango bada. Hori ja beste eztabaida bada, baina lurraldean bertan hasi gaitezke pentsatzen zer ekoitziko dugu. Daukagun testuinguru ekonomiko eta produktiboarekin erabaki beharko dugu zer da garrantzitsuagoa, kotxeak ekoiztea edo zaintza sistema publiko komunitario bat martxan jartzea. Zer da benetan bizitzarako beharrezkoa da, nun inbertitu behar da dirua benetan, ez? Dirua esatetenean, bai administrazio publikoarena, baina baita ere kooperatibismoak edo ekonomia egunak eduki dezaken diru hori. Orain ikusten ari gara, ez? Hor Mekaner kasua ez dakit irakurri dezute Mekaner kasuari buruz, trokeleria bat, ez? Multinazional batena deslokalizatuko zena, eta hor langileek planteatu zutena zen deslokalizatu beharrean plantaren beraren nolabait eredu produktiboa aldatzea, zertarako da Mekaner. Orain arteko produzio berdin egiteko edo aprobetxatu ezakegu bertan dagoen jakintza beste gauza batzuk egiteko eta etorkizunean agian ez lurralderako beharrezkoago edo inkluso transizio ikuspegi batetik ez jasangarriago izango diren gauzak egiteko dira eztabaidak ez oso potola, baina edo aztengea horretaz hitz egiten argi eta garbi eta pentsatzen gaur egun ez gure nolabait egun ekonomikoan hain importantea diren lanpostu industrialak, ez dutela zentzurik izango igual hemendik 15-20 urtera, edo aztenga horretaz hitz egiten, edo krisia oso modu violentoan eta negatiboan nolabait gainditu beharko dugu. Badaukagu transizioak egiteko aukera, ez? Eta nik uste horregatik trantsizioaren ikuspegia barneratzen joatea eta eztabaida guztietan trantsizio horiek buruan eukitzea oso garrantzitsua. Orduan, hori zer egin, ez? Zer egingo dugu, zer ekoitziko dugu, izan behar du lehenengo galdera bat. Eta beste galdera nola, ez? Nola egingo dugu hori. Hau da, gure eredu produktibo ekonomikoa garatuko duten tresnak nola antolatuko ditu. Eta hor ja sartzen da pixkat ekonomia sozialaren, kooperatibismoaren ikuspegia, guk uste dugu langileek eta langile autogestionatuek, hau da, langile kooperatiboek kudeatzen dituzten enpresak eta demokratikoagoa direla, justuagoa direla, aberastasunaren banaketa hobeto egiten dutela lurraldean, pixkat eredu horretatik jotzen dugu. Eta pixkat bi ardatz horietan, uste dugu zer galdera hori burujabetza estrategikoen ikuspegitik erantzun behar diegula, hau da, gai izan behar gehala gure herri, auzo herri, eskualdetan erabakitzeko zein dien guretzako burujabetza estrategikoak, eta burujabetza estrategikoa ari naizenean naiz elikadura burujabetzaz bakarrikari, zen burujabetza askotan juten zaigu elikadura eta energia, oso garrantzitsua dira, eta segurazki eskualde eta herri guztietako eskeman egon barko du burujabetza horiek, elikadurarena, energiarena, baina beste batzutan sartuta, teknologia digitalena, zergatik ez, burujabetza, zaintzaren burujabetza, lanaren burujabetza, da burujabegea gu gure herri eta eskualdetan lana sortu eta horiek modu burujabean kudeatzeko, horrelako galderei erantzutea. Eta pixkat nola horretan, ekonomia eraldatzaileen ikuspegia, nahiko nuke txertatu dela azkenean kooperatibismoaren tradiziotik datorren ikuspegi bat, nun lanaren antolaketa demokratikoa izan behar den eta jabetza, lan baliabideen jabetza ere kolektiboa izan behar den, baina hor azken urteetan feminismoaren, ekologismoaren, antiarrazismoaren ardatzak ere sartu eta horrek ematen dio beste ikuspegi bat ere gauzak egiteko moduari. Eta non
hori, haian kapa ezberdinetan, baina guk balio handia ematen diogu tokikotasunari, ez? Esanet, garapen ekonomikoa herritartu behar da, berriro, ez? Herritarrak izan behar gai, garapen ekonomikoko politiketan zeresana izateko, eta kapa ezberdinetan beti gorako prozesuak abiatzeko, ez? Auzotik, auzoko beharretatik abiatu, herrietan, nik uste herrien markoa ere oso garrantzitsua eta herriek eduki behar dituzte, ez? Udalek, kasu honetan, baina herriek, udalek eta herritarrek batera eduki behar dituzte tokiko garapeneko kompetentziak, eta gero eskualdea batez ere interkooperazioaren ikuspegi horretatik, ez? Esanet, herri bakoitzak eduki dezake bere erakiguneak eta, baino gero hori, ez? Beste maila batera nola eramaten da. Pixkat, interkooperatuz eta hor, eragile mota ezberdinen arteko aliantzak sortuz, ez? Hor gainera, nik uste bago, Frantziar estatuan asko erabiltzen duten konzeptua da, bazen debi dela, bizi arroa, ez? Hau da, bizi eta lan egiten dugun eremu geografiko, ez? Natural deitzen diguna batzutan, hori oso eremu interesgarria da, batez ere interkooperazio eskema horiek egiteko. Eta guzti hori ere zein markoan, ez? Eta hau pixkat eraman da 3 kapatara eramango dut eskualdea, herria eta zera, ez? Eta proiektua. Uste duguna da, nolabait, interkooperazio eskema horretan, baino baita proiektu gintza egiteko marko horretan, konpromiso partekatuak behar direla, ez? Hor, aipatu ez du, ez? Nolabait, mahai gainean jarri behar dela modu partekatuan, ez? Izan ditzakegun erronkak eta, baina hortik ere konpromiso partekatuak hartu beharko dira, zen egin behar deguna, ez? Datozkigun erronkei aurre egiteko dauzkagun, daukagun marroia, eta, ez? Izugarrizko arazoa daukagu muturraren aurrean, ja bizitzen ari gara, ez? Arazo hori, askotan egiten duguna da, ez ikusiarena, ez ikusi, ez? Baina, kriston arazo daukagu, beharko ditu konpromiso partekatuak. Eta uste dugu, harreman publiko komunitario kooperatiboaren markoa, eta kooperatiboa jartzen dugu, uste dugulako hor, ikuspegi kooperatiboak izan dezakela rol bat oso, ez dakit, inspiragarria, baina kooperatiboa jartzen dugun tokian ere jarri ezakegu tokiko ekonomiaren marko zabalago bat, ez? Lehen esan deten interkooperazio harreman eremu horretan egon daitezken bestelako eragileak, tokiko enpresa txikiak, autonomoak, ez? Gu lan asko egiten Pirineotan lanaren 95% autonomoek egiten dute, orduan han edozein gauza egiteko autonomoen sareetan pentsatzen dugu, baina hor eragile garrantzitsua diez, baina 3 hauek, ez? 3 eremu hauek konpromiso partekatuak hartu behar dituztela eta elkarrekin lan egin behar dutela 3 kapatan. 3 kapa horiek izango liake, niretzat, bat, eskualde mailako, interkooperazio anitz hori eta tokiko garapenaz pentsatzeko eremu hori, beste bat, herri maila, herrian bertan, herria esatetenean hiri batean auzo bat izan daiteke edo, bestelako, baina nolabait, benetan herritarrek bere sentitzen duten, eremu horretan eta besteat proiektuetan, edozein proiektutan, izan proiektu hori publikoa, izan proiektu hori kooperatiboa, uzet, eskema hauek ere saiatu behar gehala kontuan izaten. Eta eskema honetan, eragile publikoak, komunitarioak edo herritarrak eta kooperatibo edo nolait tokiko ekonomiarekin lotutakoek eduki behar dute bere espazioa, ez? Bakoitza zertarako, ez? Publikoak, Mirenek aipatu ditu hainbat kontu, ez? Eta egia da, hori, ez? Eztabaidako espazioak, konfliktuen, ez? Kudeak eta egiteko, ez? Gaitasuna izan dezake, baina publikoak ere eman behar duena da nolaiteko unibertsaltasunaren ikuspegia eta unibertsala izateko baldintzak. Hor, nolabait, kooperatibismotik, askotan gertatzen da ere, proiektu bat egiten dugu eta oso barrura begira gelditzeko arriskua dago. Hau da, guk egiten dugu eremu batean tresna batzuk sortu, tresna horiek guretzako sortzen ditugu eta guretzako gelditzen dira. Nolabait, harreman eredu honetan, proiektu bat
publiko komunitario kooperatibo bezala planteatzen badugu, publikoak badauka ere zer esana, esateko ez hau unibertsala izan behar da, dene edozein herritarrengana iritsi behar da, arrazoia daukazu, baina ze baliabide jartzen ditut, eta hor, baliabideak izan daitezke ekonomikoak, izan daitezke, gero adibide batzukin azalduko dute, baina izan daitezke espazioen lagapenak, teilatuen lagapenak, gero datorren gaiarekin lotuta bat teilatuen lagapen bat, eta bar, baina, da nola, eta energia komunitateetan gertatzen ari dena, pertsona zaurgarriei, irisgarriteko ekonomia, ekonomia modu hau, energia kolektiboki lantzeko modu hau, energia komunitateak hartu ezake konpromiso hori, baina nork bermatzen du, baliabideak egongo direla horretarako, ikuspegi hori, eremu publikoa izan daiteke, eremu kooperatiboa edo, antolatzen dena, izan behar du nolabait proiektuak kudeatuko ditun eremu hori, hau da, eragile ezberdinen artean, eta hor, eragile mota ezberdinak egon daitezke kudeaketa horretan, baina nolabait modu demokratikoan kudeatzen dira proiektuak, eta eremu komunitarioa izan beharko luke ere pixkat erabakimenarena. Hau da, zer egin nahi dugu, lehen esan dugun, zer ekoitzi nahi dugu, nola ekoitzi nahi dugu, zertarako egiten dugu hau, uste dugu eremu komunitarioak eduki behar duela horrelako proiektuetan espazio bat nolabait zer egin hori erabakitzeko. Pixka bat, hori eramanez praktikara, adibidez, uste dugu, gu planteatzen, gu momentu honetan olatukopetik ari gea 18 lurralde proiektuetan parte hartzen. Modu ezberdinetan, batzutan gu sustatuta, eta beste batzutan, beste eragile batzutan eragile publikoak, beste batzutan eragile kooperatiboek sustatutako proiektua, baina 18etan parte hartzen dugu, eta nolabait eskema hau edo eramaten saiatzen nahi Euskal Herri guztitik. Euskal Herri guztitik, baina ez da kasualidadea, momentu honetan proiektu interesgarrienak ertzetan dauden lurralde eta pertsonen kolektiboetatik ari direla iristen. Gaur hasten dugu ziklo bat, ekarriko ditugu Bartzelonatik proiektu kooperatibo migratuak sortu dituzten pertsonak, eta Euskal Herritik ibiliko gea, eskatzen ari digutelako, horrelako, nolabait, batez ere zaintzan modu ez duinean lan egiten duten emakume migratuek eta eskatzen ari digute behar dutela espazio bat modu duinean lan egiteko, eta behaiek kooperatibismoan ikusi dute aukera, baina guk ere planteatzen duguna kooperatibismoa ez dela nahikoa. Horrelako ekosistemak sortu behar ditugula, benetan hori jasangarria izan dadin. Esan emakume sortu eta dezakete kooperatiba bat, baina kooperatiba hori merkatuaren baitan gelditzen bada, prekarizazio maila berdina dokerragoa izan daiteke, orduan komunitarioa, hau da, erabiltzaileen eta herriaren babesarekin eta finantziazio publikoa beharko dute horrelako proiektuak argi eta garbi. Da eskema bat. Baina beste eremu bat ikusten duguna da, batez ere despoblamendua edo errelebo falta, zerbitzuen faltak dauden Euskal Herriko lurraldea dela. Euskal Herriaren erdia, errelebo, zerbitzu eta despoblamendu arazoekin dabil. Eta hori gure herri eta auzoetara ere trasladatzen ari den arazo bada. Orduan, handik ari zaizkigu eskaera asko iristen, horrelako planteamenduak egiteko. Uste dugu, tokiko garapeneko estrategietan falta dela instituzionalizazio berri bat ere horrela operatuko duena. Zen gaur egun, tokiko garapenaren nolabait marko orokorra da publikoa, motxila bat bezala bizi dena askotan, zer egingo dugu, zer egin dezakegu udaletatik, eta orduan mankomunatzen dugu hori eta ber, zer egin, baina azkenean goiti berako politikak aplikatzera murrizten da kasu askotan, nola egin, horrelako instituzio bat sortzeko zeatan, eskualde mailan. Egon beharko luketenak hori, instituzio publikoak, herritarrek ere nolabait, instituzio publikotik aparte ere agian, tokiko ekonomiak, ekonomia sozialak eta sindikatuek egon beharko lukete, gutxinez, horrelako zera batean. Orduan, hori garatzeko dago, eta nik uste baukagu zer egina. Zer gertatzen ari da, instituzionalizazio hori ez da ematen ari, baino lurraldetik proiektu asko ari dira horrela funtzionatzen, eta
momentu honetan aria egitura ezberdinak sortzen ekosistema kooperatiboak, aipatuen ekosistema kooperatiboak aia sortzen lurralde askotan, logika honetan operatzen dutenak. Eta zer egin? Esperientzia eta proiektu batzuk aipatuko ditut, usteko ideia bezala, bale? Ez delako gaurko gaia bakoitzean sartzea, baina bai interesgarria delako pixka gehiago aterrizatzea. Zer nolako proiektuak aia ikusten lurraldean sortzen ari direla eta gainera beharra egongo dela. Errepikatzeten, ni kooperatibismotik ari naiz, gu kooperatibismotik egiten dugu lurralde garapena, orduan oso lotuta dago kooperatibismoaren nolabaiteko tresnetara. Hau lotu beharko litzake ere, bestelako proiektuekin, baina energia berriztagarrien komunitateak, gaurko gaia da agian, baina oso nolabait ideia ematen du, etorri dela Europatik etorri den ideia badela, dekretu batek eragin handia izan duelako, eta bain finantziazio asko dagoelako horrelako proiektuak egiteko, baina energia komunitateek beraiek jasotzen dute lehen aipatu duten iruko hori, ez? Azkenean, energia komunitate bakoitza bada iruko hori, ez? Askotan, udalek sustatu dute, ez? Lehenengo diru laguntzekin komunitatearen aktibazioa, komunitatea aktibatu da, saretu da, eta kooperatiba sortu du. Hau da, iruko hori ematen da. Ze gertatzen ari da? Behin kooperatiba hori sortu dela eta komunitateak nolai kooperatiba horretan eraman duela gauzak egiteko gaitasun hori, batzutan publikoa desagertzen hasten da. Sustatu du eta egin dezala bere bidea. Oso peligrosoa da hori. Zen azkenean ari gara merkatuan operatuko duten kooperatibak sortzen modu horretan. Ez badu mantentzen nolabait izaera publiko hori, unibertsaltasuna emango diona, baliabideak emango dizkiona, hor mantendu behar da, iruko izaera hori, eta hor baude formulak, eta gero pentsatzetenekok aipatuko dula, baina udal bat izan daiteke horrelako kooperatibateko bazkide modu ezberdinetan, laguntzen jarraitu ezake ere juridikoki, hasieran lagundu badu ere sortzen, gero oso garrantzitsua da harreman hori instituzionalizatzea. Ez bakarrik gero erreztasunak edo ez izateko kontrataziorako edo arrazoiengatik, baizik eta bakarrik egiturazko harreman bat sortzeagatik. Orduan, administrazio publikoa izan daiteke udala, baina garapen agentziak ere izan daitezke, eta adibidez sakanako garapen agentzia bertan sortzen ari den kooperatibetako bazkide egiten ari da, nahiko modu sistematikoan. Gainera, berak bultzatzen du, orduan bazkide egiten naiz, da gauzat nahiko logikoa. Horrelako gauzak, nik uste, garrantzia politikoa eman behar diogu. Ez da bakarrik kuestio tekniko bat, bezik eta garrantzia politikoa dauka, instituzionalizazio hori ere, eta inkluso kooperatiba baten instituzionalizazioa egitea ardatz horietan. Baina, eman daitezke, bestelako bigarren graduko egoerak, energiaren munduan gaina oinati adibide ona da, oinatik baditulako, sorkuntzarako, distribuziorako, enpresa publikoak sortuak, bere garaian, oinatiko udalak badauka energiaren kate osoan zeresana, oso interesgarria ere hori nolaiteko bigarren graduko harreman horietara eramatea, baina bigarren graduko harreman horiek ere logika horretan sortzea, eta oinatin ekosistema bat badago, gaur egun energia ekosistema bat badago, baina energia ekosistema hori gauzatzen bada eta nolait instituzionalizatzen badago, ikuspegi hirukoitz horretatik ere instituzionalizatzea, interesgarria da. Nola, asmatzeko dago. Hoi da, gauza daukaten nolabait, gauza polita da ere, egiteko dago, ez dago formula magikorik. Lurraldean esperimentatu beharkoa, eta bakit, udalekin eta esperimentazioarena pixkat tabua dela, beti nahiago delako, nun dago adibide bat, eta baldin badago adibidea egingo dugu, baina norbaitek izan behar du lehenengoa. Eta beste proiektu batzuk azkar botako ditut, zen ja denbora junda, baina ikusten nahi ere, eta hoi, adibidez, Debagoienako elikadura prozesuarekin eta ikusten ari dena, adibidez, ekoizpen eraldaketa, banaketa eta kontsumo zerbitzu kooperatibak sortu beharko ditugula. Hau izan daiteke elikadurarako, baina interesa formula honena da,
gai espezifikoren batean kate osoa, ez? Produkzio katea hartzen duten egiturak sortzea. Eta egitura izan daiteke kooperatiba bat, edo izan daitezke 5 kooperatiba eta 4 elkarte, elkartzen diena, nolabait, kate produktiboaren nolabaiteko kontrola izateko. Zertarako, bizitzarako elikadura beharko dugulako, ez? Orduan, kate produktiboaren kontrola izatea oso interesgarria, eta hori, irudikatu daiteke. Gero, auzo zaintza komunitateak eta zaintza kooperatiba integralak. Aipatu dut, ez? Zaintza kooperatiba integralaren ideia da ez izatea bakarrik langile kooperatibak zaintzan, baizik eta integraltasun horretan txertatzea bai administrazio publikoa eta bai komunitatea edo erabiltzaileak. Horrek babes handia ematen diolako, baina auzo zaintza ikuspegi batetik ere, eta ez merkatu ikuspegi batetik egitea. Hor ere dago beste eremu handi bat. Zerbitzu anitzeko errelebo kooperatibak eta elkarlaguntza sareak. Hau da, Pirineotan atea zaigun ideia bat, baina orain ere mendialdean eta ikusten ari garena da, eta da, batez ere negozio txikien, herrietan behar dien negozio txikien iraupenerako arazo bada bertan lan egiten duen pertsonen nolabaiteko bizitza kalitatea batzutan lanaren ondorioz ez da ona, ez dauketelako deskantsurako, bajak hartzeko aukerarik, zen lehen sektorean ikusten dena, ezin da hartu zen, baja bat hartzen badet, negozia itxi behar dut. Farmazietan ikusten da Pirineotan. Orduan planteatzen nahi gana da, zerbitzu kooperatibak sortzea, negozio txiki guzti horiek eduki ezaten bizitza duinago bat ere. Alde batetik, egunerokoan. Oporrak egin alizateko, bajak, elkarrekin erosteko gauzak, baina ikusten diogu beste funtzio bat ere, eta da, bertan daukagun erreleboaren krisiari, eta erreleboaren krisia Pirineotan ikusten da, eta Euskal Herriko beste lurralde batzutan ere, baina gure herrietara ja badator, generazio oso bat jubilatuko da, eta hainbat proiektu gure bizitzarako ezinbestekoa diena, pasteltxo bat erostea, gure herrian obradorea itxi dute, eta gaur egun errenterian ez dago obradorerik pastelak egiten dituna. Eta hori gure bizitzetarako, tragediatxo bada. Eta proiektu horiek bideragarriak dira ekonomikoki, baina ez dute erreleborik, zergatik. Inork ez du lako marroi horietan sartu nahi. Inork ez du nahi astebururik gabe bizi, besteak aisialdian dauden denboran bera lanean egon, inork ez du nahi hori, baina beharko da. Horan nola antolatzen dugu hori, eta hemen ideia da zerbitzu kooperatiba horiek izatea gaitasuna aurre ikusteko ze negozio doazen iztera eta horien erreleboa antolatzea. Hau da, asmo bat, hau ez dago martxan, baina da asmo bat eta oso interesgarria. Jabetza komunitarioko ondasun sareak, lurrak elkarbanatzeko, etxe bizitza elkarbanatzeko, lantokiak elkarbanatzeko, basoak elkarbanatzeko, beharko ditugu, eta beharko dute komunalak izan, benetan proiektuak egin nahi baitugu. Finantza funts lurraldetuak, beste ideia bat daukaguna, eta da, bere garaian, kutxak eta funtzio hori berez bat zeukaten, lurraldean, lurraldeko proiektuetan, oso lurraldetutako proiektuetan inbertitzea eta nolabait finantziazioa ematea. Gaur egun ez daukagu olako tresnarik, gelditu geha olako tresnak, denak dira merkatuko tresnak. Eta zelako lurraldeko ikuspegia daukaten, askotan gelditzen da, tokiko zuzendariaren edo olako ikuspegi pixka bat, borondatezko ikuspegi baten baitan, eta uste dugu funtso horiek ere izan daitezkela publiko, komunitario eta kooperatiboak, eta 3 agente motek parte hartu dezaketela. Eta gero herri kooperatiben ideia, eta honekin bukatzen dut. Ikusi eguna da, eta juridikoki sartuz, iparraldean existitzen den forma juridiko bat badago STIC izena duna, Societe Cooperative de Interet Kolektif, oso interesgarria. Frantziar estatuko kooperatiben eta ekonomia solidarioko legeak forma juridiko bat sortzen dulako lurraldean, esan dugun 3ko hori antolatzeko. STICak daude sortut, legez pentsatuta daude, eta hori da, normalean legea juten dira, gizartearen ondoren. Hemen, iruditzen zait, legea jundela beharraren aurretik, eta hori arraroa da. Baina, forma juridiko horrek nolabait antolatzen du lurraldean horrelako proiektuak egitea. Eta izan daitezke, garroko baratzak, dala, lur kolektibo batzuk, kooperatiba batek lanaren bitartez kudeatua, baina udalak parte, herriko etxeak parte hartzen du, izan daiteke
Bordeletik Lionera doan trena. Bordeletik Lionera doan trena, hartu du horrelako estik batek, kooperatiba batek, eta kooperatiba horretan parte hartzen dute trenbideko langileek, trenaren erabiltzaileek, eta trena pasatzen den udalerri eta eskualdeek. Zergatik, ikusi dutelako beraien garapen ekonomikorako ere izugarrizko galera dela Bordeletik Lionera doan trena galtzea. Eta horretarako antolatu dira, ez? Ikusten duguna da Euskal Herri hegoaldean ez dago formula juridiko hori, interesgarria litzake, etorkizunean lege aldaketa bat planteatzen bada horrelako zerbait, ez? Aukeren artean sartzea, eta orduan gaur egun nahi kontsumo, lan, ez? Kooperatiba integralen bitartez horrelako gauzak egiten, baina hemen ideia da herrietan, udalarekin batera, bestelako eragileekin batera, sindikatuekin batera, tokiko garapen agentziarekin batera, egon daitezela herrian behar diren zerbitzu, edo herrian bertan lan eta bizitzeko behar diren zerbitzuak antolatuko dituen kooperatiba bat. Lehenengoa izan daiteke denda bat, Bakaikun gertatu zen bezala, denda itxi zuten, denda irikitzeko kooperatiba bat sortu zen, 300 herritarretik 180 bazkide egin dira, udala bazkide da, bertako 5 elkarteak bazkide dira, eta denda iriki dute. 2 langile daude, kooperatibako bazkidea dienak, baina orain galdera da, kooperatiba horrek ezin ditu beste gauza batzuk egin, ezin du energia komunitatea kooperatiba horretatik egin, adibidez, edo etxeko zaintza sistema komunitarioa nahi dute martxan jarri, ezin da kooperatiba horretatik egin. Orduan, ideia da, horrelako proiektuak garatzen joatea eta lurraldean aukera hori mahai gainean jartzea. Orduan, botaitutola ideia mordo bat zerrendan, garatzeko aukera dago, baina, hori, esaldi batekin, mila esker, nahi zutenean solasten jarraitzeko prest.